nik inin diseinua, hori izan nuen, gu hasi ginunen gaztetxean, gaztetxean, gazte asamblea bezala, eta gazte talde bezala izendatu ginen, uste dut bintzatola eztabaida honuan, eta beti danak gazte asamblea egituan, eta gu, desberdintzagatik, gazte talde bezala, hori uste zakat buruan bintzat. Eta txintxerrina izan nuan baita ere, hori, bi zen proposamen hon nituen, bat adizkide, lehenokoan jarraipenakin, eta bestia txintxerri. Eta, horregatik igual diseinun batian txintxerri hongo guan. Eta azkenean, lehenokoai eustia edo, beste etapa bat duan, gu orduan sartu ginunen, ja gaztetxe zarra botata, eta hori, gaztetxe gabe hon ginune garai bat, gero lortu genin lokal hori, eta garai hori izango guan, eta logoa hori, nekinin, eta izan nuan, zuaitzan hor, bere garaian baita ere artia aldizkaria atea guan, eta eskola txikitan baita ere zuaitz batekin, eta zuaitza guan horregatik artia zuaitz aizarra zanen daolako, ez dakit egire esan nun dagoen, baina urte asko dakane zuaitza dala, eta hortikane abituta inin, eta gero talde bat bere garaian nuan asko gustatzen zaiten da, uala piperrak, eta hortan ere oinarritu nuen, disko batian zakak pixka bat, zuaitzan ateatzean eskuari eta gero txapela Che Guevaragatik izango guen. Hor oso anaia esatxakan batekin, programa batekin nindan, eta diseinu ikasi zilako, baina nik oso modu traketxe o simple batian inin guzti hori. Eta hori izango, bale? Venga,